Erbia eta dordoka. Landetan, Erbia eta dordoka bizi ziren. Erbia oso azkarra zen, eta egun osoa ematen zuen arat eta onan. Dordoka, beti nekatu antzean ibiltzen zen bitartean, ez baitzuen alferrik bere eskola handiaren pisu jasan behar izaten. Dordoka, korrikan ez egin. Ja. Erabaki Erbia dordokaren algaran, egun batean dordokari Erbiaren aldeko apustu ezoikoa egita murmuratu zitzaion. Haizea bezain azkarra izango zara, baina lasterketa bat irabazteko gai izango naiz. Ja, barrez lehertuko naiz, baina poltsa bat ere zu baino azkarragoa izango da. Ja. Ja. Hain seguru bazaude, Azpimarratu zuen dordoka. zergatik ez dugu probatzen? Seguro alzaude. Ja. Geratzen denean erantzun zion Erbiak txuleriaz. Oso ondo bihar ikusiko dugu elkar. Ara honetan bertan ekilore landaren ondoan. Perfecto. Esan zen Erbiak inoleri begi bat intolerantz arpioarekin. Ja. Orduan, animalia guztiak bildu ziren lasterketa ikusteko. Ontsak, irtera eta helmuga puntuak seinalatzeko arduraduna izan zen. Eta horrela, hasi zen lasterketa maltsurra eta bere buruaz fidaturik. Erbia, korrika eta dordoka atzeraka, estulka eta hauts laino baten bilduta. Erbia ibiltzen hasi zenean, biztatik galdu zen. Erbia bere gainean zuen, abentalez axola gabe eta dordoka bere ritmoari jarraitu zion. Bidean zehar gelditu gabe, eta Erbia behin baino gehiagotan gelditu zen dordokari itxagoten, eta hartaz trufatzeko. Animo dordoka, barraskilo bat zu baino lehena iritsiko da helmugara. Ja. Fium. Erbia superrarin urten zen. Dordoka berantiarra bidean erdian gelditu zelakoan, arbola drondoz eta berde batean aurrean eta atzeen hartzen hasi zen lasterketa amaitzu baino lehen. Hain lo geratu zen dordoka pausoz pauso baina gelditu gabe zioala. Ez dakigu zenbat denbora egon zen Erbia lo, baina esnatu zenean beldurtu egin zen eta dordoka helmugatik 3 pausora zegoela ikusi zuen. Ziztu bizian irten zen bere gotorleku guztietatik, baina ordurako tartetxoa zen dordoka helmugaraino iritsi zen eta lasterketa irabazi zuen. Egun hartan Erbiak ikasi zuen demoina izeka egin behar ez zaien humilizazio handi baten erdian, gainera gehiezko konfiantza eta harrokeria oztopo dira gure helmugaren lortzeko, eta inor ez da inor baino askoz hobeago.